Bueno, kaixo ongetorri, Miramar Jauregira. Ni Guillermo Roa naiz, Zeluiarren lan egiten dut eta zientzia divulgatzailea naiz. Baina etorri naiz gaurko hitzaldia eta solasaldia aurkeztea. Bueno, gaur Euskal Herriko Unibertsitateko udako ikastaroen fundazioak antolatuta Donostia Sustainability Forumaren 3. edizioaren jarduera irekiak hasiko dira. Elisa Sainz de Murieta daukagu. Elisa Sainz de Murieta ikertzaileak aurkeztuko ditu klima aldaketak planteatzen dituen erronkak, baina baita ere eskaintzen diguten, aukerak ere bai. Hau da jarduera irekietako proposamen bat, irekiak eta dohainik nahi duenarentzat. Donostiako jasangarritasunaren foroak antolatzen ditu, baina jarduera hauek, baina laguntza zabal batekin. BBVA Fundazioarena, Eusko Jaurlaritzako Ekonomiaren Garapen Jasangarritasun eta Ingurumen Sailarena, IOBE agentziaren bitartez, Gipuzkoako Foru Aldundiko Ingurumena eta Obra Hidraulikoak Sailarena eta Donostiako Udalarena. Tira, Elisa Sainz de Murieta. Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzailea da ekonomia aplikatua sailean. Horrez gain, klima aldaketa ikertzeko BC3 zentroan ikertzailea asoziatua da. Eta ez hori bakarrik. Geologian doktorea eta klima aldaketaren inpaktuak ikertzen ditu, baita ingurumen politikak eta egokitzeko neurriak ere, beti ere ikuspuntu sozioekonomiko batetik ikusita. Tira, Mondragon taldeko kooperatiba batean hasi zuen bere ibilbide profesionala, oso labur kontatuko dizuet, eta gero administrazio publikoan ere egon zen Eusko Jaurlaritzako biodibertsitatearen zuzendari moduan. Berak nabarmentzen du, berak kontatzen du, garai horretan, oso argi ikusi zuela zientziak zuen edo zientziaren ekarpenaren garrantzia erabakia hartzeko garaian, eta horren ondorioz ikerketan hasi zen. Doktoretza tesi bat egin zuen BC3 zentroan bertan, Euskal Kostaldeko itsasmailaren aldaketaren inpaktuari buruz, eta beste 1000 kontu egin ditu. Besteak beste London School of Economics zentroan aritu da ikertzen, egonaldi batean, eta bertako eta nazioarteko hainbat proiektutan hartu du parte. Baina hemen geldituko naiz. Bere kurrikuluma oso luzea eta oso oparoa du, eta ez daukagu denborarik denaz hitz egiteko. Baina bai gauza bat esan nahi dut, hain zuzen ere divulgatzailea naizen aldetik, ez? Divulgazioan aritzen garenontzat, Elisa Sainz de Murieta erreferentzia bat da, klima aldaketaren arloan, eta horri buruz hitz egiten eta irakurtzen dugun guztiontzat, ez? Elisa Sainz de Murieta, eskerrik asko hona etortzeagatik, eta, nahi duzunean, etorri eta hasi, eskerrik asko. Mi esker. Mi esker, Willy, horrelako aurkezpen polita egiteagatik. Eta mi esker zuei ere horrelako seguraldi ederrarekin arratsalde pasa etortzeagatik gurekin, ez? Gaurkoan, klima aldaketaz arituko gara, ikusiko dugu ze erronkari egin behar diogun aurre, baino aukera batzuk ere azpimarratu nahi nituen, ez? Askotan, nik uste dut divulgatzen dugunean ere bai, indarrandia jartzen dugu zailtasunetan edo inpaktuetan, eta gaur horrela amaitu nahi nuen nire hitzaldia. Hasiko naiz, non gauden edo zelako egoeran bizi garen oraingo honetan. Hau da, NASAk egiten duen modelizazio bat, YouTubeen edo NASAren webgunean topatu dezakezuena, ez dauka inolako misteriorik. Eta ikusiko duguna da temperatura anomalia, temperatura nola aldatuz joan den, bataz bestekoarekin alderatuta, 1884 tarte honetan, gaur egunera arte. Segaitik 19. mendeko amaiera, orduan hasi zelako edo hastapenak ziren industria iraultzarena, bai? Eta horrekin hasi zen negutegi edo berotegi efektuko gasen isurpen masiboa atmosferara. Hemen daukazue koloreak, goiko izkin honetan ikuste dituzue koloreak, gero eta gorriago, orduan eta temperatura aldaketa handiagoa egon da. Atzetik ez dakit ondo ikusten duzu, baina urteak aurrera doaz, 20. mende erdialdean gaude orain.
Da, bueno, 2018an amaitzen da, baina ikusten dugunez, berotze orokorra egon da, ez? Munduko gune gehienak berotu egin dira, ez era berean, ez da aldi berean ere ez. Ipar hemisferioa, hego hemisferioa baino gehiago berotzen ari da, bai? Honek ze beste zientziaren ikuspuntutik beti evidentziak bilatzen ditugu, ez? Klima aldatzen ari da, zeintzuk dira aldaketa horien evidentziak. Bueno, temperaturaren, erregistroen aldaketa bat da, beste bat da, Artikoko izotz geruzaren edadura. Hemen ikusten duzuen bezala, berantza, 1980 urtetik gutxi gorabehera gaur egunera arte, berantzeko joera bat egon da, ez? Edadura gero eta murritzagoa izan da. Eta hor ikusten duzuen 15,85 zenbaki horrek esan nahi du, hamarkada bakoitzean izotz geruzaren edadura 13% iaia murrizten dela. Baita ere, antzeko joera bat ikusten da glaziarren masa balantzeari begiratzen diogunean. Hau da, glaziarrek jasotzen duten elur kopurua eta galtzen duten izotzari begiratzen badiogu, galera netoa egon da 1970tik gaur egunera arte. Itsas maila ere igotzen ari da, Euskal Herrian egin ditugu ere bai neurketa desberdinak, azken 7.000 urtetan itsas maila gutxi gorabehera egonkor mantendu da, eta 20. mendean hasi da berriz igotzen, 2 milimetro urteko, eta ikusten duzuenez, dagoeneko 20 zentimetro baino gehiago igo da 20. mendean zehar. Baina gainera, 1993 urtetik ona, satelite bideko neurketa oso zehatzak ditugu mundu osoan zehar, eta ikusten ari garena da, azelerazio bat, dagoeneko 3,5 milimetro inguru igotzen ari da itsas maila. Zergaitik gertatzen ari dira aldaketa hauek guztiak? Danok ikasi dugu berotegi efektua zer den, eskolan, nik oso modu lauan esango dut, ez bai naiz atmosfera fisikaria edo kimikaria, baina berez badakizuen berotegi efektua prozesu natural bat dela, eta horri esker lurran bizitza garatu ahal izan da. Gure atmosferan berotegi efektuko gas desberdinak daude, CO2 behar bada da ezagunetarikoa, baina beste batzuk ere badaude, metanoa edo oxio nitrosoa bezalakoa. Eta ze gertatu da, industria erabiltzaren ondoren, hasi garela berotegi efektuko gasak isurtzen atmosferara. Gas gehiago, kontzentrazio gehiago atmosferan, eguzkitik datorren irradiazio gero eta gehiago gorde, eta horrek sortzen du berotze hori. Zenbatekoa izan da gure aztarna? Hemen ikusten duzue CO2 kontzentrazioa. Bat urtetik edo, azken 2000 urtekoak, bai? Eta gutxi gorabehera ikusten duzue, 280 ppm inguruko kontzentrazioa izan duela, hain zuzen ere, 19. menderaino gutxi gorabehera, eta igotzen hasi dela. Eta galdera bat botako dizuet, badakizue gaur egun non dagoen CO2 kontzentrazioa? Zenbat? 200, bai. Hau 2018ko datua da, baina dagoeneko 2021an 220ko muga hori gainditua izan da. Ez modu konstantean, baina bai egun batzuetan gainditu izan da kontzentrazio hori. Beraz, ikusten duzue, zelako aldaketa bortitza gure atmosferaren osaeran, ez? Baten batek oraindik pentsa lezake, baina aldaketak gertatu izan dira, lurraren historian zehar, behar bada hau ere aldaketa naturala izan da, ziklo natural baten parte da. Beste grafika honekin natorkizue, azkenengo 8.000 urteak dira, eta ikusten duzuenez, tarte horretan, orain arte 300 ppmko muga hori inoiz ez da gainditu. Eta dagoeneko, aspaldin gainditu badaukagu muga hori, bai? Zer ekarri dezake, aldaketa hauek guztiek zenolako ondorioak ekar dezakete? Bat, danoi bururatu dakigukena, ez? Eta segurazki klima aldaketaz ari garenean, guztioi burura etortzen zaigu lehenengo gauza, ez? Temperaturaren igoera.
Bai, bero boladak gero eta maizago gertatuko dira. 2018an argitaratu zen IPCC-ren txosten batean jartzen zen, munduko batez besteko temperatura igoko balitz 1,5 gradu, edo 2 gradu tarte horretan, gero eta jende gehiago egongo zala bero bortitza jasotzeko egoera batean. Itsasmailaren aldaketak ikusi dugu hori badoala, eta horren ondorioa ez da bakarrik itsasmaila bera gora dijoala, baizik eta bertan gertatzen diren muturreko gertakari guztiak ere gorago dagoen itsasmaila baten gertatuko direla. Hau, Asier Arantzadiren 2014ko denboraleen argazkia da, oso ondo ezagutzen duzu, ziur nago hemen zaudeten guztiak, eta benetako argazkia da, ez da montaje bat. Horrelako egoerak gero eta maizago gertatu daitezke geure inguruan. Klima aldaketa ez da urruneko kontu bat, Euskal Herrian ere aldaketak gertatzen ari direlako. Eta ez bakarrik uholdeak, hau da, Hendaia inguruko kornix aldea, lehen bide bat, oinez egiteko bide bat zegoen, orain itxita dagoeneko, igadurak gune batzuk arriskutsu bilakatu dituelako, ez? Orduan, ez da bakarrik uholde arriskua, baizik eta labarrak gero eta igadura handiagoa sufrituko dute. Kostaldean dauden azpigiturak garraio edo portuak bezalakoa, baita ere errepideak edo etxe bizitzak. Eta ekosistemak ez ditzaguna astu ere bai, ez dela dana gizakioi buruz, lurreko eta itsasoko ekosistemek ere, sufrituko dituzte aldaketa hauek guztiak, dagoeneko ikusten ari da lurrean beroboladak ditugun bezala, itsasoan beroboladak ere gertatzen dira, eta honek koralen ekosistemetan, kasu honetan, zenolako lisibazioa edo zuritze prozesu hori sortzen dutela, ez, besteak beste. Hau, kuantifikatu egin dezakegu ere bai, txamponatan, dirutan, bai? Hemengo lehenengo zuen eskumako grafika hau komentatuko dut. Ikusten duzue ardatz vertikalean dago, ingelesez dago, baina barne produktu gordina da, eta ardatz horizontalean temperatura egoera. Eta ikusten duzuenez, gero eta temperatura gorago joan, orduan eta kalte ekonomiko handiagoak izango ditugu. Zergaitik zabaldu egiten da grafika hau? Ziurgabetasuna ere dagoelako. Gertaliteke beheko lerrotik joatea edo gertaliteke goiko joera lerro bat jarraitzea. Baina argi dagoena da are eta temperatura altuagoa, orduan eta kalte ekonomiko altuagoak jasango ditugula. Eta analizia hau, hor goian ikusten duzuen Coach Europar ikerketa proiektu baten baitan egin dira, eta eskualdeka, ez estatuka, baizik eta eskualdeka, hemen Espainian autonomiak kontutan hartun da, eta hor ere ikusten da, noski, gune batzuk, beste batzuek, baino gehiago sufrituko dutela, oroar Europako hegoaldeak gehiago sufrituko du, baina gure kasuan ere aurreikuspenak dira 2030erako kalteak izan zitezkela barne produktu gordinaren 0,8 galtzearena, eta 2050 arte agertoki desberdinen arabera, gauzak ondo edo okerrago dozen arabera, kaltea helziteken gure barne produktu gordinaren 3% arte. Eta ez dezagun ahaztu, Euskal Herrian bizi gara eta aldaketa jasango ditugu, baina dagoeneko badaude eskualde batzuk, non aldaketak oso sakonak izaten ari diren. Eta batez ere, garapen bideko herrialdeetaz ari gara, gitxien isuri dituzten herrialdeak dira, hau da, arazoa sortzeko ekarpen txikiena egin dutena eta inpaktu gehien jasotzen ari direnak. Hau, Tuvalu Pasifikoko uharteko lehen ministroa da, eta azaroan gertatu zen, ospatu zen goi bileran, bere mezua bota zuen itsasoan sartun da. Nolabait esanez, batzuentzat premiazko arazo batez ari garela. Eta hori uste dut ere ez dugula ahaztu behar.
Bale, be planetarik ez daukagunez eta erronka hau globala denez, azkenean eguratsa danona delako eta isurpenak berdin dio zeinek botatzen dituen, azkenean eguratzen atmosferan sakabanatu egiten dira, arazoa globala denez, globalki ere aurre egin behar diogu. 2015ean Parisko akordioa onartu zen. Parisko akordioa da gaur egun nazioarte mailan dagoen tresna. Zer helburu ditu Parisko akordioak? Nagusiki 3 helburu. Lehenengoa, segurazki ezaguna egingo zaizue. Eta da, munduko batez besteko temperatura igoera 1,5 gradutara mugatzea, 1,5-2 gradutara mugatzea du helburu, ez? Eta munduko herrialde guztiek bat egin zuten helburu honekin. Bigarren helburua da, isurpenak murrizteaz gain dagoeneko aldaketa batzuk martxan daudela. Beraz, aldaketa hauei ere aurre egin behar diogu, horri egokitzapena deritzogu. Eta hirugarren helburua da, finantza fluxuak ere abiatu behar direla. Herrialde industrializatu aberatsetik, behar gehien duten herrialderantza. Honek, hau nola erantzuten diogun, ez, helburu horri? Bueno, isurpenei begiratzen badiegu, isurpen murrizketei begiratzen badiegu, munduan orokorrean eta Euskal Herrian ere bai, energia sektorean isurpen gehien sortzen dira. Euskal Autonomia Erkidegoan isurpenen eren bat energia sektoreak sortzen du eta beste eren bat garraioak. Beraz, bi arlo hauek klabe izango dira isurpenak murriztu nahi baditugu. Nola aldatzen dugu energia sektorea? Alde batetik energia nola sortzen dugun aldatu behar dugu. Berriztagarriak gakoa izango dira, baina ez hori bakarrik gogoratu behar dugu ere bai, energia honena da kontsumitzen ez dena. Beraz, eraginkortasun energetikoa bultzatzeko neurriak oso garrantzitsuak izango dira. Eta berez, ikerketa asko den, esaten duten, inbertsio handienak arlo honetan gertatu behar direla. Aurrezkia eta efizientzia energetikoa. Garraioaren arloan ere, gakoa da elektrifikazio, baina gure garraio ohiturak ere berrikusi beharko ditugu. Hirugarrena, nekazaritza, abeltzantza eta basogintzarekin erlazionatutako eremua da. Euskal Herrian erkidegoan ez daude isurpen asko, baina mundu osoan zehar 25 bat 125 sortzen dira gutxi gora bera, eta beste arlo bat, batez ere deforestazioarekin erlazionatutakoa eta nekazaritza praktika batzuekin erlazionatutako neurriak ere hartu beharko dira. Ze beste neurri? Aipatu dizuet lehen, isurpenak Parisko akordioak badaukala, ez? Isurpenak murriztu behar ditugu, temperatura igoera hori behera mantentzeko, baina aurrera dijoazen inpaktu horiei aurre egiteko ere prestatu behar gara. Nola? Egokitzapen politiken bidez. Eta arlo honetan, ez dakit lehena segurazki ez, baina nik gustuko daukadanez, lehena jarri dizuet, Urdaibaiko argazki hau, ekosistemek ere eskaintzen dizkigutelako aukerak egokitzapenerako eta inpaktuei aurre egiteko. Kasu honetan, padurek badaukate hazteko, euren topografia igotzeko gaitasuna, beti ere sedimentu fluxu nahikoa baldin badaukate, eta itsas maila gora doanean egokitu daitezke, baina beti ere itsas maila hori poliki badi joan, noski, bortitz jungo balitz, hor gaitasun hori galduko genuke. Beste aukera batzuk, kasu batzuetan, batez ere gune urbanoetan edo dagoeneko eraikuntza handiak dauden guneetan edo egokitza beste modu batzuk uztartu zaitezken lekuetan, azpiegitura berriak ere sortu beharko ditugu. Ez dakit ezaguna egiten zaizuen irudi hau, baina Tamesiseko esia da edo horma da, bai? Hau zabaldu eta itxi egiten da beharren arabera. 1980ko azpiegitura bada, baina orain dela urte batzuk, 10 bat urte, berrikusi zuten azpiegitura hau klima aldaketari egokitzeko. Eta, hor definitu zuten egokitzapen bide bat ikusita itsas mailaren joera zein zan etorkizunean. Eta azkenean, oso garrantzitsua da, noski, ziurgabetasun handia dago, badakigu joerak zeintzuk diren, baina zehazki, ze gertatuko den eta non, hori jakitea oso zaila da. Orduan, hemen dauzkagu neurri malguak. Hau da, egoera desberdinetara erantzuteko gai diren neurriak. Kasu honetan, Kopenhageko hiriak proposatu zuen neurri bat. Gune honetan, parke bat egin dute,
euri jasabortitzak, eurek nahiko arazo potola daukat euri jasabortitzekin, gauzak normal daudenean erabili daiteke, parkerekin, umeekin eta bar, baina euri jasabortitza datorrenean, gaitasuna dauka urak batzeko eta ur eskorrentia hori txikitzeko. Orduan, horrelako neurri berritzaileak ere beharra izango ditu. Eta gainera egokitzapenak badauka beste zera bat, isurpenekin alderatuta. Herriz herri egin daiteken zehozer dala, eta egin behar den zehozer dala. Herri bakoitzak erronka desberdinak izango ditu. Kostaldeko herriek batzuk izango dituzte, tarteka uholdeak dituztenak beste batzuk, baina barneko, Arabako hegoaldeko herriek adibidez, segurazki lehorteekin eta ur baliabideekin beste erronka batzuk izango dituzte. Eta orduan egokitzapen neurriak herriz herri desberdinak izan behar dira. Bale, hemen nire ekarpen pixka bat positiboa edo, coach proiektu honen baitan, badakigu klima aldaketari aurre egitea, erronka handia suposatzen duela, baina onura batzuk ere ekartzen ditu. Eta kasu honetan kuantifikatu egin ditugu onura horiek zelakoak diren, ez? Hemen ikusten dugu adibidez, Europan 2050 urtean egokitzapena egiten ez bada, kalteak izan zitezkela urtero 100.000 eta 300.000 milioikoak. Egokitzapena, klima aldaketak aurrera jarraitzen badu, eta egokitzapen neurriak hartu ezean. Egokitzapen neurriak hartuta, ikusten duzu hor laranjaz dauden, 28.000 eta 40.000 milioi inguruko kalte, geratuko ziren kalte izango litzateke. Baina, esan nahi dut, hainbat onura ekonomiko ez bakarrik noski ekiditzen diren kalteak eta kalteak jasotzen ez dituzten pertsonak eta herriak eta azpiegiturak baita ere, hori kuantifikatu egiten dugu eta ikusten dugu onura ekonomiko garrantzitsuak direla. Beste adibidean daude, ibaietako uholdei dagokionez, eta ikusten duguna ere bai, da gorrian 60 eta 75.000 milioiko galerak egon litezkela adaptaziorik gabe, egokitzapenerik gabe, baina hauek murriztu daitezkela 27.000 milioira egokitzapena martxan jarriz. Antzeko datuak ere, ikerketa askotan lortu dira, hauek jarri dizkizuet, berriak direlako, baina zientziak behin eta berriro erakutsi du klima aldaketari aurre egitea, inpaktuak eta ondorioak jasotzea, baino merkeagoa ateratzen dela. Eta noski ez bakarrik merkeagoa, gizarteari dagokionez eta ingurumenari dagokionez ere hobeagoa litzateke. Azkenik, isurpenen murrizketa, mitigazioa edo ekiditea esaten dioguna, inbertitutako euro bakoitzarengatik ia bikoitza itzultzen digu. Gure klima babesteak, klima kaltetzea baino onura bikoitzak ekartzen dizkigu. Orduan ikusten dugu, ikuspegi guztietatik, ingurumena eta osasuna eta bizitza, baino baita ere ekonomiaren ikuspuntutik, askoz ere hobeagoa dela klima aldaketari erantzutea itxoitea baino. Eta gainera, klima neurriek badauzkate beste onura batzuk. Adibidez, naturan oinarritutako neurriak ezartzen baditugu, neurri horiek onura gehigarriak dituzte, bioaniztasunean, paisaian, erabili ditzakegu gune horiek, kirol egiteko edo disfrutatzeko eta barrez. Kasu honetan, beste ohikoa den beste arazo bata, aire kalitatearena. Adibidez, hirietan aire kalitatea hobetzea eta klima aldaketari erantzutea, elkarrekin doazen neurriak dira. Beraz, klima aldaketari aurre eginez, beste arazo batzuk ere konpondu ditzakegu, aire kalitatearena bezala, eta honek badakigu osasunean, jendearen osasunean zelako kalteak edo zelako ondorioak dituen, ez? Orduan, ez da bakarrik klima neurri beraiek zenolako onurak dituzte, gainerako onurak edo ko-onura gehiago ekartzen dituzte. Azken mezu bat, eta da trantsizio honetan ezin ditugula ahaztu ahulenak edo kalte beratasun handiena daukatena. Trantsizioa
bidezkoa izan behar da. Bai? Orduan, beti ere dei bat, bai nazioarte mailan eta bai gure gizartean klima aldaketak gehiago kaltetzen ditu urrakorren direnak, gehiago kaltetzen ditu ahulenak, eta zentzu horretan arreta berezia eskatzen du ere bai klima politikak definitzerako. Orduan horrelako kolektiboak, eremuak, herrialdeak aintzat hartzea. Eta beste barik, eskerrik asko. Nola nahi ere hasi nahi dut oinarrizko galdera batekin, Elisarekin hitz egiten hasteko, eta da, aurkeztu dituzun datuak, egia da grafikak oso adierazgarriak direla, nola handitzen den temperatura edo igotzen den itsas maila, eta bar, baina askok ditu jatorriak 19. mendeko neurketetan, eta gaur egun ditugun neurketak eta 19. mendean geneukan teknologia neurtzeko, gauzak neurtzeko, pentsa liteke, ezin dugu konparatu neurtzeko modu horiek, orduan zenbateaino fidagarriak diren garai hartakoak. Badakigu ez direla oraingoak bezain fidagarriagoak, baina joera behintzat fidagarria izan behar du, ez? Bai, nik uste dut garrantzitsua dena da ez zenbaki zehatzetan fijatzea, azkenean zientzia egiten dugunean datu bakoitzak bere ziurgabetasuna dauka, bere tartea dauka. Hau da, esaten dugunean egokitzapenaren onurak izan daitezkela 28.000 milioi eurokoak, esan nahi dugu izan daitezkela 28.000 milioi eurokoak, gehi, minus, 5 milioi, imagina ezazue, bai? Gauzak erakusten ditugunean, simplifikatzeko, erdibideko zenbakia erakutsi ohi dugu. Baina zenbaki gehienek daukate tarte bat, bai? Izango da hemendik ona. Hori esan da ere, esan nahi dut, garrantzitsua da ez gelditzeko zenbaki zehatzarekin, baizik eta joerekin eta magnitudeekin. Naiz eta 19. mendeko neurketak zehatzak ez izan, 1950etik hona izan dauden egin ditugun izan diren neurketa guztiak bai daukatela, oso sendoak dira, eta gainera ez da bakarrik erakunde bat munduan horrelako neurketak egiten, baizik eta erakunde desberdinak dauden horrelako neurketak egiten, da ez dute bat egiten guztiz 1,84 datua, baina joeratan bai bat datozela hor. Zientzian ez dago zalantzarik klima aldatzen ari garela, ez dela prozesu naturala, guk bultzatutako, isurpenekin bultzatutako prozesu bat dela, eta zenolako joera daukagun arabera, gauza desberdinak gerta daitezkela hor, adostasuna dago. Desadostasuna handiagoa dago, nola erantzun, ze abiaduratan, eta hor politiken arloan desadostasun handiagoa egon daiteke, baina evidentzien gaian horrez dago zalantzarik. Bigarren galdera bat egin behar dizut ekonomiari lotuta, nik ekonomiare ez da nire arloa, eta orduan oso, ez dakit eszeptikoa nahi zen, baina ez dut ulertzen oso ondo nola egiten dien konbertsio horiek dirutara adibidez, ez? Barne produktu gordinaen kalkulua eta horrelako gauzak egiterakoan ere, oso egiten dituenaren oso menpekoak dira, ez? Hartu dituen irizpidearen oso menpekoak dira. Baina, ordan jakin nahi nun, ez dakidalako nik, ez da nire arloa, jakin nahi nun, ea hori metodo estandarizatu bat den onartua globalean esan alizateko babira, onartuta daukagun metodo honekin ikusten da, baita ere galerak direla, galera goraka doazela, edo aurreztuko dugula orain inbertituta, eta horrelako detaileak, ez? Galdera ona da, oso galdera ona da. Claro, ekonomiaren ikuspuntutik oso modu desberdinetara heldu diezaiokegu klima aldaketaren arazoni adibidez. Nire esperientzia gehiago da mikroekonomiaren arloan, ez? Nire tesian eta hortik aurrera egin ditugun ikerketetan adibidez, zer egiten dugu? Ikusi muturreko gertakari bat, itsas mailaren aldaketak zenolako guneetan daukan eragina, gune horietan zer dagoen, eta estimatu egiten duzu ze gune gertatuko lirateken kaltetu, eta horrek
seguruek adibidez horrelako datu asko dituzte eta bar, estimazio batzu daude, ura onaino iristen bada eta onelako sakonera bat baldin badu, horrelako kalteak eman daitezke. Beraz, kalkulatzeko modu bat da kalte hori gertatzen ez bada, zein da politika honen onura edo zein da neurri honen onura, ez? Ekidituko genuke kalte hau edo beste kalte hau. Horrela mikroanalisiak egin daitezke. Barne produktu gordinaren inguruko analiziak gehiago egiten dira modelizazio ekonomikoekin. Ingelesez ateratzen zaititza, baina modelo integratuak dira, ez? Eta hor klima eta ekonomia elkarrekin daude eta hor ikusten da, klima aldatzen denean zenolako eraginak sor daitezken arlo desberdinetan, arlo desberdinak elkarrekin erlazionatuta daudenez, horrek zenolako eraginak sor ditzaken. Ez da nire jakintza arloa, makroekonomia ez da nire jakintza arloa, baina talde asko daude mundu osoan zehar horrelako modeloak erabiliz, eta esango dizut, zenbakietan desberdintasunak egon daitezke, azkenean agertokiekin ere lan egiten dugulako, baina joerak ere argiak dira. Esan behar dut, norbaitek galderaren bat baldin badauka, ez dagoela problemarik egiteko, online jasotzen ari garen, edo, arretaren gandik, etorri zaizkigu ja galdera batzuk, gainera oraintxe hasiko naiz, eta hain zuzen ere, ekonomiaren esparruenetatik hasita gainera, ez? Baina animatzen zaituztet, hemen zaudeten hori ere, nahi badezue, galderak egiteko. Etorri den lehenengo galderak esaten du, kaixo Elisa, hitzaldi ederra, hala ere nola izan gaitezke energia burujabe gaur egungo business as usual sistema ekonomikoa mantenduta. Eskerrik asko. A ber, jarriko dut aurretik hori, nik ez naizela energia arloan aditua, ez dut nire arloa da inpaktuena eta egokitzapenena. Orduan hori esan da, nik gauza bat oso argi dago, business as usual ez da planteatzen dena, klima aldaketari aurre egiteko transformazio bat behar da. Zen tamainako transformazioa, gauza asko ez ditut aipatu, 20 minututan, gauza asko ezin direlako aipatu, bale? Baina adibidez, Parisko akordioaren beheko helburuarekin, 1,5 helburuarekin bat egiteko, isurpenak mundu osoan zehar, 2030era erdira jaitsi behar dira. 145 murriztu behar ditugu. Helburu hori oso zaila da, behar diren transformazioak itzelak dira. Beraz, business as usual ez da posible. Hori argi dago. Eraldatu behar da, energia nola sortzen dugun, energia nola kontsumitzen dugun, nola garraiatzen dugun, eta bar. Transformazio hori bultzatu behar da. Eta orduan, hori, business as usual, horrek eramaten gaitu, Parisko helburuetatik gora, eta, gero eta arrisku eta kalte gehiago jasotzeko mundu batera. Beraz, business as usual ez da aukera bat. Bigarrena, etorri zaigu, erderaz galdetzen du, baina zientziarekin du zer ikusia. Erderaz irakurriko duzu zenean, ¿no incide en el cambio climático la inclinación del eje de la Tierra y la actividad solar de la cromosfera? Alegia, beroketaren jatorri naturalak astronomikoak planteatzen ari da, ez? Bai, eta berez, erakutsi dizuedan 800.000 urteko grafika horretan, hor ikusten diren aldaketak, hori CO2 esan, baina temperaturaren antzeko grafiko bat dago, oso parekoa, eta bai, badakigu geologiaren lurraren historian zehar, eta batez ere kuaternorian, azken 2,6 milioi urtetan, klima aldatu izan dela, parametro astronomikoengatik, batez ere lurraren orbitak duen formagatik, eta ardatzaren orientazioagatik, eta bar. Gaur egun, badakigu, eta batzuetan erakusten dut grafika bat, non ikusten den, gertatzen ari den bero handitze hau, bakarrik azaldu daitekela, parametro naturalak eta gizakiarenak batzen baditugu. Eguzkiaren aktibidadeak berak bakarrik ez du azaltzen gaur egun neurtzen ari garen beroketak eta beste edozein parametro
sumendiek, ozono geruza, beraiek bakarrik ez dute azaltzen gaur egungo beroketa. Sartu behar dugu ekuazio horretan, gizakiok sortzen ditugun isurpenak. Beraz, erantzuna da bai, baina ez da hori bakarrik. Nola baita. Eragina dauka, baina ez oraingo klima aldaketan. Beti sortzen zaigu, horrelako gaietan murgiltzen garenean, sortzen zaigu zalantza bat komunikazioan ere bai, ez? Arazo honen komunikazioan. Divulgatzaileak dugun problema bada, eta da, nola kontatu gauzak gehiegi simplifikatu gabe non sistema bera komplexua den, ez? Problema bat daukagu ja berotegi efektu izenarekin, ez? Berotegi batean, negutegi batean gertatzen dena eta atmosferan gertatzen da ez direlako berdinak. Hortik hasita, ez? Esan dut, simplifikatu daiteke eta kontatu daiteke, baina hori da zati bat, oinarri bat, hortik aurrera ateatzen diren ondoriak. Horren arabera, orduan, zailtasuna daude, hau komunikatzeako momentuan. Hitzaldia oso polita izan da, ez dut izaten. Azkenean, horrelako hitzaldietan normalen izaten duzu, ordu erditxo bat, eta bi aukera dituzu, edo oso gai zehatza kontatu, baina, publikoak espezializazio maila bat duenean agian zentzua dauka, baina bestela niri gustatzen zait pixkat hasieratik hastea, ez? Eta azaltzea ere bai, klima aldaketaren arazoan nondik datorkigun, ze horrek nik uste dut gero galdera asko ere erantzuten dituela, ez? Orduan bai beharrez, asko simplifikatu behar dugu, azkenean nik energia kontuetarako irudi bat neukan. Eta garraio kontuetarako irudi bat neukan, eta hor milaka ikertzaile ari dira lanean egunero, ez? Orduan, noski, hau oso komplikatua da, eta nik... Beste galdera bat etorri zaigu, oraintxe bertan, Elisa, zuen pronostikoetan zeintzuk izan daitezke Euskal Herriko gune kaltetuenak. Galdera, eta ez da bukatzen hor galdera, edo galderari buelta eman da, zein eremutan hasi beharko litzateke egokitzape planak aplikatzen? Deitzen diogu proiekzioak, ez dira pronostikoak eguraldiarenak bezala, ez? Proiekzioak zer dira, utziazu 30 segundu hau esaten. Nolabait guk klima zientzialariek esate dutena da horrelako temperatura egoera dagoenean, zenolako prozesuak jar daitezken martxan. Baina, zuk pentsatu, hemendik etorkizunera, infinitoak dira, temperaturak izan dezaken bidea. Orduan, ezin ditugu proiekzio infinitoak izan. Hartzen dira, representatiboak diren lau. Aukeratzen ditugu, zientzialarien artean, zeintzuk izan daitezke lau proiekzio, Parisko akordioarekin bat egiten duena, pixka bat gehiago berotzen duena, eta beste bat oso ezkorra, ez? Business as usual jarraituko bagenu, ez? Norantza joango ginateke, eta aurreratzen dizuet, 4 gradu inguruko mundu batera, ez? Orduan, lehenengo hori, proiekzioak direla. Behin hori esan da, Euskal Herrira edo erkidegora etorrita. Eusko Jaurlaritzak badauka txostenen bat erkidegoko arriskuei begiratzen diena, eta hor aurreikusten dira kostaldea, ibaietako uholdeak, ur baliabideak, eta lehorteen arriskua batez ere erkidegoko hegoaldean, eta beroboladak. Orduan, lau hauek dagoeneko identifikatuta daude arrisku nabarmenen bezala. Nondik hasi, lehen esan dizuedan bezala, adaptazioa edo egokitzapena oso tokian tokikoa da. Arabarako baliagarria izan daitekeen analisi bat, ez da Donostirako egokia izango, ez? Orduan, nire mezua izango litzateke herri bakoitzak begiratu beharko lukeela, zenolako aldaketak izan ditzakeen eta nola egin aurre. Eta konponbideak ere desberdinak izango dira. Arazo berari ere konponbide desberdinak bilatu ditzakegu leku desberdinetan, ez? Orduan, Aprobetxatuko dut, ez dakit ikusi duzuen, baina bitxikeri bat galdetzeko, eta da momentu batean Europako mapa bat ikusi dugu, eta aprobetxatu duzu kontatzeko
hegoaldeko herrialdetan behar bada eragina handiagoa izango zela, iparraldekoetan baino, baina okerrez banago, ez nago seguru, Letonia zen edo ez daki zein zen, gorri-gorria zegoen, sekulako eragina zeukan, baina portzentaietan zegoen neurtuta, eta orduan pentsatzen dutela, abiapuntua zein den eta zergatik den. Nik zehazki eskualde horretakoa ez dakit. Puntu berezia zen zelako. Baina esango eta zan kaltea zan eskualde bakoitzeko barne produktu gordinaren arabera. Beraz, imaginazazu une bat nekazaritzan menpekotasun handia edo nekazaritza dela arlo nagusia, bertan horrelako beroguladak egongo balira, agian kaltea handiago, proportzionalki handiagoa izan liteke, baina hala ere, bai ikusten da, zehazki zuk aipatu duzuna orokorrean eta kalteei begiratzen diegunean, iparraldeko herrialde batzuetan ere, eta zenbakiei bakarrik begiratuta, onurak ere egon daitezkela klima epeltze honen ondorioz. Karo, gero, hor beste gauza batzuk ere kontutan hartu behar dira, adibidez Norvegiarrentzat oso gogorra da elurra gutxitzea, euren kulturaren oso gauza garrantzitsua da, orduan ez da bakarrik arlo ekonomikoa edo monetarioa begiratu behar, gero eta gehiago ikertzen da Bai, bi galdera onak, biak. Dena ez da dirutan jarri behar, baina nik uste dut gauza batzuk laguntzen duela, eta laguntzen du ere bai, jakiteko adibidez, egokitzapenari aurre egin behar badiozu, zenolako inbertsio maila beharko duzun, ze kalte ekiditeko. Orduan nik uste dut kalte ez diola egiten, eta kasu batzuetan laguntzen du segun ze testu ingurutan zauden. Adibidez, orain Parisko akordioaren ondorioz eta hainbat urte pasata, inbertsio funtsak eta Europako Banku Zentralak eta bar, sartzen ari dira klima aldaketarekiko arriskuak txertatu behar direla inbertsio erabakietan. Azkenean, modu bat da, jakiteko inbertsio hori bideragarria edo ez izango den jakiteko, beharrezkoa da txertatzea arrisku analizi bat, eta beste arrisku analiziak egiten diren bezala, klima aldaketarena ere finantza mundura iritsi da. Orduan ikuste dut, kalte ez ezik on egiten diola gure hori alde batetik. Bigarrena, barkatu? Bigarrena zen egokitzapena. Bai, hau betidanik, berez, egokitzapena beti esaten dugu izan garela, alaba txikia edo pobrea edo nahi duzuen bezala salduta, Karo,
Batzuk esaten zuten eske egokitzapenari heltzen badiogu, nolabait da amore ematea bezala, ez? Ez, biak behar dira, ez? Dakitagian ez dut ondo azaldu, baina beharrezkoak dira biak. Karo, gero eta ekidite isurpen murriztea handiagoa izan, orduan eta egokitzapen gutxiago beharko dugu, orduan eta kalte gutxiago izango ditugulako, bai? Baina biak beharrezkoak dira dagoeneko prozesu batzuk martxan dodelako. Eta bat, nik igual ondoen ezagutzen duena da, itsasmailaren aldaketa. Isurpenak gaur murriztuko bagenitu ere, Euskal Herrian, agertoki baikorrean, itsasmaila mende amaieran 40-45 sentimetro inguru gorago egongo da. Mende hasierarekin alderatuta. Gauzak oso ondo egiten baditugu, gauzak okerrago egiten baditugu, hori aurrera dijo. Hau da, sistema klimatikoak inertzia bat dauka, prozesu batzuk ezin dira botoi batekin piztu edo gelditu, geldoak dira, eta inertzia horiek gelditzeak denbora behar du, beraz. Dira, galdera gehiago, pilatzen hasi zaizkigu orain, paradigmaren aldaketa behar dugu, zeren planetari bost axola egiten dio humanitatea desagertzen duen. Ez planeta, gu salbatu behar gaitu, ezta? Ez dakit oso ondo irakurri dudanean. Planeta ez. Guk salbatu behar gaitu. Planetak jarraituko du aurrera, gu hemen egon edo ez, bai, hala da. Bai, gure gizarteak diren bezala edo, bueno, iraunkorragoak, hobeagoak nahi baditugu, bai, eta batez ere askotan lantzen da klimaldaketaren gai hau belaunaldi arteko arazo bat bezala, ez? Hein handi batean, zelako arazoa, usten ari garen geure seme eta geure alaba eta loben esku, eta baita ere, zaila da ikustea, etorkizunean gertatuko baitira arazo hauetako asko, ez? Baina kontutan hartu behar dugu, gaur hartu behar ditugula neurri batzuk, etorkizuneko inpaktu edo eragin horiek ekiditzeko, ez? Eta, bai, aitortzen dut hor zailtasun bat dagoela, ez? Gaur egin beharrea gastu bat, edo gaur jasotzea kostu bat, etorkizunean onura bat izateko hori beti kostatzen zaigu. Beste galdera batean, pandemiarekin erlazionatzen du, pandemiarekin garraio partikularra, auto ez konpartituak, izugarrizkoa gehitu da, eta garraio publikoa, gutxienez Gipuzkoan, atzeraldia sufritu dugu. Garraio publikoen politika sostengarria berreskuratu behar dugu, eskerrik asko Elisa, okerra ekartzen du, eta hondakinek sailkatzea deszentibatzen du. Politika honek zuzendu behar dugu? A ber, garraioa Euskal Autonomia Erkidegoan lehen aipatu dut, isurpen guztien neren baten erantzule da, beraz garraioa gaur egun dagoen bezala ez da bideragarria, eta garraio publikoa noski, elektrifikazioa hanka bat izango da, baino garraio publikoa eta garraio ohituren aldaketa ere bai, eta horretarako ere baliabidea jarri behar dira, ez? Justo autobusean entorrenean, ikusten nuen txio bat, beste zientzialari bat txirrindulan zijoala eta auto batetik bultzatu egin dutela, ez? Eta hor, ez du zaio zer gertatu, baina asusta handia harrapatu duela, ez? Eta, karo, azkenean esaten duzu, segurtasun, jarri behar dira tresnak, ez? Eta politikak eta neurriak martxan, jendea txirrindulaz edo oinez, edo garraio publikoaz joatea nahi badugu, hori bultzatu egin behar da, ez? Eta lehen esaten nuen bezala, politika publikoak hor egon behar dira. Azkenean, arazo honek leku guztietan egiten du. Hori da, bai. Txiki guztiek jasotzen dute. Bai, batek esaten zen, orain dana da klimaldaketa, esaten dut, ber, klimaldaketa eske eragiten du arlo askotan, ez? Ingurumenarekin orokorrean gertatzen den bezala, baina, bai. Ez dizut kaso egin, bai, kaso egin dezakegu, badaukagu mikrofonoa galdera bat egiteko. Bai, beste bat ere badaukat, baina lehendabizi, bai, han. Hemen aurrean. Kaixo, bale, entzuten zait, bale. Ez dakit oso ondo euskaraz hitz egiten, orduan saiatuko naiz euskaraz hitz egiten eta alduanean. Bale, zer esango zenioke desmotibatuta dauden jendeari? Desmotibatuta esan da, beraiek
aldaketa bat sustatu nahi dute bere egin bizitzan, baina adibidez ikusten dute multinazionalak izugarrizko isurak dituztela, edo adibidez itsasontziak hondatzen direla olioarekin, eta pertsona, nik ikusten dut nire inguruan, pertsona batzuk pentsatzen dutela, zer egin dut dezaket nik izugarrizko gauzak gertatzen direnean, eta hori, ikusten dute, pentsatzen dute beraien aldaketak ez direla hori, zerbait egiten edo. Bai, eskerrik asko. Nik uste dut bi gauza daudela, ez? Alde batetik bakoitzak egin behar duela bere esku dagoena, ez? Alduena eta alduen neurrian. Eta ohiturak aldatzea badanon esku dago, baina lehen esan dudan bezala, ez? Bi arlo daude, instituzioena eta gureat biak jorratu behar dira. Eta instituzioena hor ere badaukagu zer esan. Azkenean aukera daukagu, ez? Eskatzeko, klima aldaketaren aldeko politikak ausartagoak eta gehiago bultzatu behar direla, ez? Nik uste dut hiritar bezala ere, hor badugula zer esanik. Multinazionalen inguruan, noski, badakigu, baina aipatu nahiko nuke, egon nahi zuridia ere jartzekotan da, gero kendu dut, badago gauza bat litigio klimatikoak deitzen direna, ezaguna egiten zaizuen. Aktivismoaren mundu, ez bakarrik aktivismoa, baina aktivismoaren mundutik ere bai, hasi dira enpresa eta gobernuak epaitegietara eramaten. Da joera bat, gero eta gehiago handitzen ari dana, badaude database batzuk litigio guztiak kontrolatzen dituztenak, batzen dituztenak, eta ikusten ari da handitzen ari den joera bada, litigio mota desberdinak daude, batzuk dira gobernuen kontra, eta hor oso esanguratsua izan da Urrienda kasua adibidez Holandako gobernuaren aurka. Epaia tarazala, gobernuak ezarri behar zituela politika ausartagoak, ambizio handiagoko politikoak, ezela nahikoa ordura arte onartutakoa, eta hori epaitegi batean irabazi izan. Baina, enpresa handien kontra ere, badaude zabalik horrelako neurriak, ez? Ordu nik esango nuke, badaukala ez bakarrik kostu judiziala, baina irudi kostu bat ere badaukala, Eta konturatzen bazara nik uste, enpresa handi askotan begiratzen ari direla nola eraldatu eta nola egin diezaioketen ekarpena gai honi. Nahi baduzu, greenwashingari buruz beste momentu baten hitz egin dezakegu, baina nik esango nuke arazo hau astintzen ari dela orain arte uste ez genituen gune batzuk ere bai. Nik bide horretatik gehitu nahiko nuke, lehengoan lagun batekin ari ginen begiratzen, ez dut kontatuko non ginen, baina demagun instalazio handi bat, ez dakit, eraikin handi bat, estadio bat, ez dakit, horrek argiak piztu dituenean, seguru asko 10 minututan kontsumiten duela nik etxean kontsumituko dudana, ez dakit, urte betean, ez dakit. Ez eta orduan batzutan frustrazioa hortik dator, ez esaten duzu, nik aurreztu behar dut, saiatu behar dut, ez xautzen energia, ez dakit, baina honek pizten du eta 10 minututan pikutara joan da nik egindako esfortzua, ez? Hortik ere etor liteke frustrazioa. Bai, nik erabat ulertzen dute, baina hor badago adibidez, karbono merkatua Europan daukaguna, ez? Eta berez isurpenak sortzen dituzten aktibidadeak, ordaindu behar dute karbono zerga bat, ez? Eta horrekin azkenean ekonomiaren arlotik ere ekarpena egiten zaio, nola bait, ez? Intzentiboak azkenean bultzatzen ari zarena da, enpresek gutxiago isurtzeko behar dituzten aldaketak sortzea, ez? Eta ezartzea. Azkeneko galdera badaukat, oso zuzena, oso laburra eta oso argia. Krisi energetikoarekin egokitze planak ere garestikuko dira, ez? Ezta? Krisi energetikoaren eragina. Ni ez naiz aditua energia eta ez dut nahikoa ezagutzen gaur egun
bizigaren egoera energetiko hau, orduan, ez dakit. Nik esango nukena da berriztagarrien bultzadak lagun dezakela, azkenean hemen gasaren menpekotasunak ere badauka bere eragina, krisi energetikoan, hori alde batetik, eta bestaldetik, nik uste dut, hori ez, tresna ekonomiko desberdinak bultzatu daitezkela, nolabait kutsatzen duten edo isurtzen duten aktibitate batzuk beste batzuen aurrean zergapetzeko, ez? Nolabait. Orduan, nik uste dut tresnak badaudela, ez? Ikusi behar da gai konplexua da, eta hemen ez dut gehiegi sartu nahi egia esan, eta oso kontu handiz ibili nahi ez dudalako hanka sartu nahi. Nik azkeneko galdera bat bai planteatuko nuke, ez dakit kontziente garen edo zenbateraino adibidez, energia berriztagarriak erabiltzea denok nahi dugu, hori argi dago, soluzio bat izan daiteke, orain daukagun ereduarekiko, baina energia berriztagarriak erabiltzeko ordaina bat badaukagu, ez? Adibidez, eolikoak egiteko ez dakiz zer, behar ditugun metal batzuk nahita nahi ez zikintzen, erauzi behar ditugunak, meategiak martxan jarri behar ditugu metal horiek lortzeko, ez dakiz zer. Esan nahi dut, behar dugun teknologia berriztagarriek funtzionatzeko nahita nahi ez badute teknologia berdeen gailuak fabrikatzea ez da berdea, ez dakit nola esan, ez? Hori problema bada, adituek esaten dute luzera merezi digula, baina jakin behar dugula badagoela ordaina bat, ez? Bai, talka bat eta gatazka bat egon daiteke, nik uste dut ondo planifikatzen ez bada, ez? Eta gero materialen ikuspuntutik, ni ere gai horretan ez dut ikertzen eta ez naiz aditua, baina badaude ahots batzuk esaten dutena, horre materialen arloan ere muga batzuk egon daitezkela. Horregatik lehen indar pixka bat jarri dut energia aurreztean eta eraginkortasun energetikoan. Txostenek esaten dute, eta azkenean hor egon behar duela aurreztean eta eraginkortasunean inbertsio lerro handi bat. Baina bestalde, nik ere esango nuke, aitortu behar dugula, gizakion aktibitate gehienek sortzen dituztela eraginak gure ingurumenean, ez? Hor, esan dut, errealistak izan behar dugu, eta hori horrela da, nik uste dute arropa sortzerakoan, jaterakoan, garraiatzerakoan, orduan, saiatu behar garena da, alik eta modu txikienean eragitea, eta iraunkorren izatea, ez? Osa, nolabait hori da iraunkortasuna, orain klima aldaketaz aritu gara, baina berez iraunkortasun gai potoloaren arlo bat da, ez? Baina, nik uste dut inork ez duela esan energia sortzeak modu batean edo bestean kalterik egiten ez duenik. Ikusten duguna da, energia berriztagarriak beste batzuk baino kalte askoz txikiagoa sortzen dutela, baino ez kaltea zero denik, ez? Eta azkeneko galdera bat etorri da, kanpotik, eta hain zuzen ere esaten du, energia berriztagarriekin gaur egungo energia beharren 40% soilik bermatuko dugu. Hori izaten du. Nik uste dut, neurri bakoitza bera bakarrik ez dela gai arazo honi erantzuteko. Neurri desberdinak behar dira. Behar da energia berriztagarriak, behar da eraginkortasuna, segurazki beste trantsiziozko, beste erregai batzuk behar bada, esaten da, ez? Hemendik 2050 naiz eta gasak gero eta gas kontsumoak gero eta txikiagoa izan, trantsizio erregai bat dela, ez? Eta hor ikerketa desberdinak aztertzen ari dira, hidrogenoa bektore bezala, zein izan daiteke bere errola. Berriz esango dut, ez naiz aditua gai horretan, bai ikusten dugu, energia arloan neurri desberdinak daudela, ez bakarrik berriztagarriak, hori da igual gehien entzuten duguna, baina ez bakarrik berriztagarriak eta danak beharrezkoak direla, baldin eta arazo honi erantzun nahi badiogu. Badakizu, Elisa, honi buruz hitz egiten duenari eskatzen diogu erabateko soluzioa izatea. Eta zuri nire kasuan eskatu dizugu. Ezinezkoa.
Besterik ez baldin badago, ez dakit, hemen itxiko dugun hitzaldia eta solasaldia, ez dakit beste galerarik ez baldin badago. Bai, bat badago. Azkeneko galdera ingo dugu orduan. Ea optimista edo pesimista zaren? Egunaren arabera batzuetan. Erronka handia da, baina nik uste dut, eta zientziak ere hala esaten du, oraindik 1,5-eko helburua lortzeko bidean gaudela, noski gauzak ez direla errasak izango, baina posible dela. Beraz, nik uste dut eutsi behar dugula bide horri. Eta gero, IPSS-ek zientziaren adituen taldeak esaten duenez, ez? Temperatura tarte txiki bakoitzak garrantzia dauka. Eta honekin zer esan nahi dut, 1,5 lortzen ez badugu, izan dadila 1,55 edo 1,6 ez, baina geure helburua beti izan behar duela, ahalik eta temperatura gehien lotzea, ez? Eta, hori, egunaren arabera optimistagoa edo pesimistagoa, baina nik uste dut mezua izan behar duela, zaila izan arren, oraindik posible dela gai honi erantzutea. Tira, Elisa Saiz de Morieta, eskerrik asko hitzaldiarengatik, eskerrik asko solasaldiarengatik. Plazer bat. Eta horren arte. Mi esker. Eskerrik asko denoi.